egindako ibilbide oparoaren errekonozimendu instituzionalik. Eta ez du oraino bere izena duen espazio fisiko nabarmenik hemen, bere Donostian. Famatua dugu, etaren sorreran parte hartze garrantzitsua izan zuelako, eta abertzale independentista bezain euskaltzalea izan zelako. Handia izan zaren, Jone, bizitza osoan etengabeko militantzian. Inor aktivista izan bada, zeu izan zera, azkenera arte. Injustizia non, Jone betian. Txillardegi liburutegi elkarte bezala, pentsatzen dugu, Donostiak merezi dula memoria partekatuago bat eta euskaldunago bat. Eta horren alde segituko dugu hemendikan aurrera. Alkatearekin eskatuko dugu hitzarte bat, behintzat berarekin argitzeko hau, eta berarekin argitzeko alkate berria baita, hain zuzen ere gure Txillardegiren liburutegiaren izenaren afera zertan datzan.